horiek guztiek erakusten dute auditoritza soziala egiten duten Nafarroako erakundeen osasun ona dela. Aurten Reasek bere 20. Urte urrena ospatu du zare honen eragina eta irismena soziala handitzeko erronkarekin. Gizarte bidezkoagoa sortzeko bidean eredu ekonomiko hau benetakoa iraunkorra eta eraginkorra dela erakutsiz. Aurten Reas Nafarroan oso pozik gaude, zeren urtez-urte sendotzen ari delako tresna hau. Guretzat auditoritza soziala funtsezkoa da. Gardentasunetik hainbat gauza erakusten baititu. Batetik, pertsona eta natura erdigunean jartzen dituen ekonomia bidergarria eta errentagarria dela. Bi, erakusten du green edo social washing delakoen aurrean tresna bere islea dela, eta ekonomia sozial eta solidarioa alternatiba erreala eta gero eta biziagoa dela. Korporazio handien edukirik gabeko marketing estrategiak agerian uzten dituena. Eta hiru, hori egiten duten erakundeen eguneroko lana aitortzen duelako, eta gainera, ekonomia sozial eta solidariako erakundeek definitzen dituzten printzipioetako sakontzen jarraitzeko erreferentziak ematen dizkielako. Zapotu